Gaude. Bueno, egunon, eta eskerrik asko prentsaurreko honetara etortzeagatik eta edo jarraitzeagatik. Gaur aurkezten dugun froga, kirol froga, nik esango nuke dela Gipuzkoako kirol frogarik esanguratsuena, emblematikoena. Zegama Aizgorri maratoiak baditu ja 21 urte, eta beraz, oso konsolidatuta dagon froga eta kalendarioko zita dugu. Egia da 2020 eta 2021 batean ez dela normaltasunez ospatu, 2020an ez zen ospatu eta 2021 batean kalendarioz kanpo edo irailean egin zen, ez bere fetxatan. Eta aurten 2022an itzultzen da bere kalendarioko egun normaletan. Nik esango nuke, kirol frogaz aparte, Zegama Aizgorri maratoiak baduela Zegama osoa eta inguruko gizarte osoa mobilizatzeko almen hori. Bere inguruan ospatzen diren ekitaldi guztiak herri osoa eta esango nuke baiara osoa mugitzen dutela. Eta, aurten gainera berriz ekartzen dute bere junior trail karrera eta horrekin ere nolabait etorkizuneko Zegama Aizgorri korrikalarien etorkizun hori ere lantzen du, eta gainera, Javier orain komentatuko digu, baino Zegama Aizgorri lasterketak, mendi lasterketak, karrera alpinoak, maraton alpinoak, bertako hainbat eta hainbat toki esanguratsu eta esango nuke, Ozaurte, Santi Espiritu, Santiago Bidea. La carrera Zegama Aizgorri recorre parajes alrededor del entorno donde se celebra verdaderamente magníficos, ¿no? Tiene, además de la dureza de la propia prueba, que es reconocida mundialmente, tiene una belleza de transcurso de los parajes y un acompañamiento de lo que son todas las iniciativas que se gestionan en torno a la propia carrera, que son muy memorables, no solo para Zegama, sino para todo el valle, y me atrevería a decir que para toda Guipúzcoa, porque en esta modalidad y en otras también, en deporte en general, creo que la Zegama Aizgorri es una prueba de Guipúzcoa, una prueba emblemática de todo el territorio. Y yo quiero agradecer tanto a la organización como al Ayuntamiento de Zegama como a Javier la presencia aquí, porque colaboramos desde diversos ámbitos en la Diputación con esta iniciativa, con esta carrera, porque verdaderamente nos parece desde el ámbito de trabajo tanto de Javier como mío una prueba reseñable y una cuestión para impulsar. Eta besterik ez nire partetik. Eskerrik asko. Oso ondo, Arkaitz, eskerrik asko danoi, gerturatu zeatenoi eta pantailaz bestalde zaudetenoi. Arkaitzek ondo esatezun bezala, benetan erreferentzi bat bihurtu dan proba bat eta zaigaz. Eta, dudai gabe rekonozimentu bat, proba hau posible iten deben persona danai, zerbait baldin badauke proba honek, bada bizipen bat bihurtu da, herriek eta inguruek bizipen bezala eskaintzen du, eta hori, pertsona askon eskuzabaltasuna, lana, konpromisue, ilusioz egiten dan gauza bada, bestela ez litzekena posible izango. Elkarlan hori, auzolan hori, buke aldundi bezala ez, elkarlanien planteatzen duen bezala, dudai gabe proba honek hori du bere giltzarri bezala ez. Autentizidade horrek, sortzen duen girue, antolatzaileek eskaintzen dioen maitasun hori eta bizipen horrek, benetan atzetik balio asko dauzke. Eta hori da baita ere guretzako proba hau erreferentzi bezala iten duna. Alde batetik, mundu mailan kokatzen gaitun, proba bat eta zaigalako. Eta horrek,
mundu mailan kokatze horrek baitare egiten duna da, jende asko erakartzen du, urte osoen erakartzen du, Gipuzko ezautzea eta benetan Gipuzkoko barrokaldien dauzkeun natura ikuspuntutik, kultura ikuspuntutik, eta gure identitate ikuspuntutik hainbat eta hainbat altxor ezagutzea. Bestaldetik, nik uste, hasieran esaten genuen bezala, Gipuzkoko izaera komunitario horren ejemploa da. Nik uste hemen danok irudikatzen deuna, eta herriek proba honen bitartez eskaintzen diona munduei, esango nuke. Eta bestaldetik, dudai gabe baitare lurralde oreka eta gure herri txikilen dinamismoe irudikatzen du eta ejemploa da. Beraz, balio hauek, balore hauek atzetik egon da, elkarlan eta bizio konpartitu hori, logiko da baitare guke, elkarlan baten aldundi bezala babestie ekimeno. Decía que, pues al final esa referencialidad, como bien apuntaba Arkaitz, el diputado de Cultura, Deportes y Juventud, pues ha llevado a la Zegama Aizkorri a convertirse en una prueba de referencia, una prueba que desde luego tenemos que reconocer a todas las personas que lo hacen posible por su ilusión, por su colaboración y por el ambiente que genera, porque hoy estas pruebas de montaña podríamos decir que están en moda de alguna forma, pero hace 20 años no. Hace 20 años esto fue una apuesta y una visión, y sobre todo en la expansión de este tipo de pruebas habéis sido capaces de mantener esa identidad, de mantener esa autenticidad y de seguir haciendo las cosas como sabéis hacerlas. Beraz, gure aldetik hor reconocimiento bat. Decía también que esta prueba y todo lo que tiene alrededor encaja perfectamente con nuestra política y con nuestro modelo de turismo que queremos para Guipúzcoa, un modelo donde atrae a muchísimas personas durante todo el año a conocer todos esos tesoros naturales, culturales y que representan nuestra identidad que tenemos en el territorio, que por otra parte es un reflejo también de la naturaleza comunitaria de nuestro territorio, tanto desde un punto de vista de colaboración interdepartamental en la Diputación, como desde un punto de vista de movilización social para dar acogida y para hacer verdaderamente que sea una experiencia vital esta prueba, y también apuntaba a la importancia del equilibrio territorial que queremos en Guipúzcoa, y que sin duda este es un gran ejemplo de cómo municipios pequeños, con su implicación, con su visión, pues verdaderamente se convierten en referentes internacionales. Besterik gabe nik eskertu egiten dezuen lana, errespetu eta rekonozimentue benetan sortzen dezuen giro horri, eta zuen esku egongo gehala, beste urte askoen danok disfrutatzeko olako probataz. Eskerrik asko. Egunon, eta eskerrik asko, danoi gertuetzatik, nola ez, edabideetako ordezkari ere bai, zati, gure ekimen eta aleginaren bozgorailu baizarete. Bueltan da, Zegama, nork esamartzen guri, 2019 garren urten, igaro dugun basamortu hau jasan behar izango genuenik, ezta? Egia da, Zegama Aizkorri mendi maratoiak islatzen dituen baloreak izan direla, gizarte bezala ere sufritu dugun izurriteri aurre egiteko elikagaiak. Elkarlana, solidaritatea, ardura, erantzunkizuna, ilusioa. Euskal Herrian 22 garaipenaren zenbakia da, eta hemen gatoz 2022 garren urtean indar berrituta. Pozez gainezka, Zegamako maratoiaren edizio berri bat aurkeztera. Igaratako etenak erakutsi digu zein garrantzitsu ditugun baloratzen ez genituen hainbat gauza txiki. Aurtengo gure edizioak ere pandemia gure ondotik eraman dituenak ere gogora ekarri nahi ditu, eta elkarlanaren eta solidaritatearen beharrak aldarrikatu nahi ditugu. Aizkorri Aratz Parke Naturalaren bihotza zeharkatzen duen mendi maratoiak ingurumenarekin begirune berezia izan nahi du, eta horixe da gure jokabide eta xedea. Halaber, mendizaletasuna eta kirola edatzeko lanabes gisa ere ulertzen dugu Zegamako mendifroga.
gure gazteak kalezuletatik pixkat atera eta mendi ezagutzea, maitatzea, bertan ibiltzea eta baita ere kirola egitera bultzatu nahi ditugu. Argiak ilunari irabazten dion urtaroarekin, udaberriaren iraultzarekin, iristen zaigu Zegama-Aizkorri mendi maratoia, maiatzaren 29. Guretzat, ohore bat da munduko mendilasterketa garrantzitsuenetariko baten antolatzaile izatea. Jakitun gaude, zalegoa gozez dagoela, Zegama inguruko maldetara hurbiltzeko eta munduko mendikorrikalari onenak elkartuko diren froga honetan beraien txaloak, irriak eta animoak helerazteko. Eta nola ez, nire eskerronak ere gure maratoia lehen planora eramateko protagonismo nagusia duten korrikalari eta zalegoari edatu nahi nizkieke. Baita ere nola ez, modu berezian gogoratu nahi nituzke laguntza ematen dizkiguten enpresa eta erakundeak. Hemen aipamen berezi egin nahiko nuke, Gipuzkoako Foru Aldundiak ere, ematen dezuen laguntza eta eskaintzen dezuen aldekotasun guztiagatik. Azpimarra zalegoan jarri nahi nuke baita ere. Zegaman hasi eta bertan amaitzen den ibilbide osoan, zalegoa da gure inguruan dugun paisaia zoragarriari erasten zaion elementurik deigarriena. Mundu guztian zehar korrika egiten duten parte hartzaileak gure frogak duen zalegoak goraipatzen dute. Lehen aipatu den bezala, Zegamako irteratik hasi, Otsaurte, Aratz, Sant Espiritu, Aizkorri, Urbia, Andraitz. Goierretik, Debagoienetik, Gipuzkoako beste hainbat bailaretatik, Euskal Herritik eta leku ezberdin askotatik etortzen den jende handanak berotu, apaindu eta goratu egiten dute Zegama-Aizkorri mendi maratoia. Zalegoari ere nire eta gure txalo eta eskerri beroena bidali nahi nieke eta horrelaxe jarraitzeko eskatu. Es obvio que la maratón alpina Zegama-Aizkorri se ha convertido en un clásico del calendario deportivo, con una participación y reconocimiento internacional de primer nivel. En este sentido, quiero mostrar mi agradecimiento, igualmente, en nombre de toda la organización, a los patrocinadores de la Golden Trail World Series, que a la postre propician que la Zegama, como se denomina en los 22 atléticos, siga en el primer escalafón del calendario mundial. Pero, como decía antes, no podemos olvidarnos del calendario mundial, de todas las voluntarias y todos los voluntarios que altruistamente hacen posible esta prueba. Alrededor de 500 personas componen el puzzle de la maratón alpina Zegama-Aizkorri. Sin la unión y ensamblaje de todas estas piezas no sería posible materializar este evento que tanto nos enorgullece como pueblo. No cejaremos en el empeño de mostrar a los cuatro vientos nuestro bello entorno, nuestro paisaje, nuestra forma de vivir, de luchar, de soñar, de unar objetivos y esfuerzos. La maratón alpina Zegama-Aizkorri es una muestra de ello y agradecemos de todo corazón que también así se entienda y reconozca. Por último, quiero agradecer a todos los corredores y corredoras de la preparación, el esfuerzo y la ilusión con que afrontan nuestra maratón de Zegama. Igualmente aprovecho la ocasión para hacer un llamamiento al público que siga la prueba a lo largo del recorrido para que sean respetuosos y cuidadosos con el medio ambiente. Eta besterik ez, bukatzeko argi eta garbi utzi nahi nuke herri bat dugula atzetik, aurrera egiteko, eta aizken finean gure indarra eta ekimena hau sustatu eta bultzatzeko arrazoi nagusia bera gala. Eta azkenik gerturatzen zareten edo guztioi gonbidatu maiatzen 29an, asteburu hortan Zegamatik pasatzeko eta danok batera karrera hontaz eta beste zenbait gauzataz disfrutatzeko. Eskerrik asko. Eta orain dator pixka bat arlo teknikoa edo esango dugu karrerara joango gara. Lehenengo eta behin izan behar da aurten gure helburu nagusienetako bat ingurugiroa dela. Ingurugiroaren nola zein
ekimenen parte hartu ditzakegun ingurugiro hori azkenean gure karrera pasatzen den ingurugiroa zaindu ahal izateko. Horretarako plastikoa geroz eta gutxiago erabiltzen saiatuko gara, badakigu zaila dela golpe batean denak entzea, baina bueno, horretara korrikalariei derrigorrezko material bezala bakoitzak bere edalontzia edo habituaiamentua egiteko likidoak hartzeko ontzi bat eskatuko zaie bakoitzak eraman dezala, bai maratoiko parte hartzaileei eta baita kilometro vertikalekoei, horrela guk gure anoagune guztietan ditugun erabilera bakarreko plastikoak kendu nahi ditugu, eta gero beste plastikoa erabiltzen den beste puntu handi bat, markajea edo seinalizazioa denez, urtez urte erabiltzen ditugun banderin txiki horien erabilena, geroz eta gehiago sustatuko dugu, askoz banderin gehiago egin ditugu, eta horrekin, eta urte guztian zehar dagoen seinaliztapen margatutako seinaliztapetan erarekin, espero dugu gutxinaka urtez urte, plastikoa erabiltzetik uztea. Beste alde batetik, esan dugu, hainbat jende etortzen dela Zegamara, eta beste puntu bat atentzioa jarri nahiko genukena da kotxeen erabilera, bai Zegama aldetik datozen autoak, bai Arantzazu Oñati aldetik datozen jende mugimendua, beraz, kasu egin, bai udaltzaingoek, bai ertzainak ematen dituen ohar guztiei, eta bai Zegaman bertan, bolondres guztiek lan asko ematen diguten parkamentuak, bideak istea, horrelako egitan, badakigu ez dela oso momenturik onena esatea ezin duzu aurrera joan, baina ulertu guri ere oso herri txikia da, ez gara guztiok abitzen, eta beraz saiatu beraiek kasu egiten. Gero, urtez urte emakumeen presentzia handiagotzen ari da, eta hori izugarrizko seinale ona da, eta esan behar da, adibidez, maratoian bertan, Gipuzkoarren presentzia 27%koa dela, beraz, bai, nazioarteko karrera bat gara, baina oraindik gure parte hartzaileen 27% Gipuzkoarrak dira. Orduan, bai, beharrezkoa dugu horregatik, bai diputazioa eta bai inguruko babesleen parte hartzea. Eta, uste azkenean jendea itxaroten dagoena da, abertze kartel ekartzen dugun, ez? Ze korrikalari dauden, bai, Kilian Jornetek berak esan zuen bezala Zegaman egongo da, baina horrez gain Oriol Cardona edo Manuel Merillas, Espainiar mailan nivel oso handian dauden korrikalariak bertan izango ditugu, nazioarte mailara joaten bagara Rui Ueda Japoniarra, Frederik Tranchar Frantziarra, eta nola ez, Remi Bonet eta Thibaut Baronian, 2019 eta 2018tik ezagutzen ditugun korrikalariak hemen bertan egongo dira, eta azken momentuan, Francesco Puppi, Nikeko korrikalaria ere, esan dugu, saiatuko dela eta bertan egongo dela. Hori bai, ez dugu ahaztu behar, Aritz Egea, Ander Iñarra, euskal korrikalari oso onak ditugula, top 10ean sartzea lortu izan duten korrikalariak ditugula, eta hori, maila honetan, ez dela gauza makala. Emakumen aldera joaten balin bagara, hor dago Maud Mathies eta Nick Briekman alemaniarrak, Maud Mathies goldenetako ia lasterketa guztien rekorren jabe bera dena, espero dugu Zegama ondo emango zaiola, eta nire apostu pertsonala da rekorra ere zalantzan jarriko duela. Nick Briekman oso neska gazte holandesak lehia zailtzen balin badio. Beste alde batetik, Sara Alonso donostiar gaztea ia ezerrezetik, esango dugu, 2 urtetan agertu den neska, eta Golden Trail World Seriesetako lehen 10etan sartzea lortu zuena lehengo urtean, donostiarra da, noski Zegaman egon nahi du, eta bada martzaia hilabete bat Zegamatik entrenatzen ikusten dugu, beraz, bere apostu handia izango da. Beste alde batetik daukagu Ida Nilsson, Zegaman garaipena zer den badakigen sueka, uste dut, sueziarra. Corny de Walter, mundu mailako emakume korrikalarik onena izango dena
Zegaman da, egia da, ez da bere distantzia, berak askoz lasterketa luzeagoak egiten ditu, baina, bueno, ez du behar korrika asko egiten duen neska dela, eta hor daukagu aurten keniatak datoz, 7 keniar izango dira, 3 emakume eta 5 gizonezko ia batzuk hemen daudenagia entrenatzen, ez dakigu zer gertatuko den keniarrak horiek nola egokituko diren, egia da Ben Kimai Gorbeia Zuzienen egontzela, 3. postu bat egitea lortu zuela, ikusiko dugu. Eta nola, emakumetan euskaldunak ere, Oiana Kortazar bat, Oiana Azkorbe beitea bat, horiek ere beti badakigu top 10ean sartzeko inungo arazorik ez dutela izaten. Beraz, plantela handia datorri, nik uste dut inoiz baina handiago datorrela. Ondo, nik amaitzeko esango nuke argi geratu dela kirolak duen gaitasuna baloreak transmititzeko, elkartasuna, esfortzuaren beharra, eta baita ere gizarte bat nola mobilitza dezaken, eta kasu honetan zein garrantzitsua den Zegama bezalako herri batentzako eta Gipuzkoa osorako kirolak transmititzen duen hori. Eta postasuna handia aipatu den bezala, Ainoak aipatu den bezala, Gipuzkoan ematen ari den kirolaren eraldaketa horretan, emakumearen presentziaren eraldaketa horretan, Zegama Aizgorri ere bertan izatea, eta aldaketa horren parte izatea. Eta besterik gabe, galerarik edo baldin baduzuen, nik eskerrak eman Joseba, Ainoa eta Javierri, eta zuei guztioi. Nik Maialeni egin nahiko nioke galdera bat Maialen, ez dakit 2 urteko pandemia honek antolakuntza aldetik zailtasunik sortu ote dizuen, zerbait aldatu den, zerbait nabaritu duzuen? Bi aldeak nabaritu ditugu, bai, egia esan urte asko generatzen, urtero hau antolatzen, eta oraindik esango nuke bolondres batzuei ondo etorri zaiela 2 urteko kitkat hau esango dugu, eta orain bai berriz ere indartsu daudela, jende gazte dexente sartu da berriz voluntario izatera, eta horrek bai lortu duela mugimendu hori. Beste alde batetik begiratu ezkero beraz, bai zaila izan da 2 urte hauetan berriz ritmo hartzea, baina, ja, 2 aste geratzen dira, ritmo ondo hartu dugu ja. Eta, Joseban, zer emango dio herriari, zer berreskuratuko du Zegamak ohiko formatu honen itzulerarekin, bueltarekin? Zegamari dudek ez dago. Zegamari emango dizkionak gauza positibo badare, negatibo txiki bakar batzuke badare. Alegia pixkat, astebukarea lehenengo txarra kontatuta, herrie erabat arrebestu egiten da, eta zuk egunero indekizun bizimodu hori inundik inoa egitek ez dago zu, eta zenbait eserre ere sortzen dira baita, nik uste hori anedota bezala hartu behar dela. Herri ematen den, badudai gabe, nik uste dut herrin irudi bat zabaltzen da, irudi hori mundu guztien zehar zabaltzen da, eta herria berak esaten duna, alegi bertako biztanlegon elkartasun hori, proiektu berriak aurrera eramateko, herrigintzak ere importantzia handia hartzen da, pixka bat baloren hori jartzen dut. Herri ezagutzea eta herritarrok ere hor barne egonda munduna ematen dugun elkarlan irudi hori. Oso ondo, besterik ez badago, eskerrik asko guztioi.